Egunon entzuleok, oraintxe iritsi da kafea, bigarren kafearen laborategira, eta horrek soilik koherentzia eta joera marka dezake gaurkoarekin. Egunon da ongiet horri bigarren kafera, ostirala da urteko egunik luzeenetan gaude, eguraldi hona daukagu kafea iritsi da bigarren kafera, gaztetxo asko gaur oporrak hartuko dituzte. Nigo, ze ari zara, ez dakit eguni perfektu bat irudikatzen? Irudikatzen ez, gaur Yellow Day da, Julen, urteko egunik zoriontsuena. Ondo, zoriontsu noiz izan behar dugun ere esan egingo digute azkenean, ez da? Hau markau. Postalak Amazonetik, zoriontasuna Googleetik. Ikustara guaz. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. Friends to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel. Urtarrileko astelen bati Blue Monday deitzen zaio, eta horteko astelenik tristena bezala ezagutzen da. Geroztik goruntz egin dugu, eta hortxe, 6 hilabeteren bueltan tontorrera iritsi, eta urteko egunik zoriontsuenean gaude. Gaurko egunari kolore horia jarri diote, hori omen delago zoriontasunaren kolorea. Eguraldi epela, argi ordu asko porrusaina, eta soldataren osagarri estra edo paga estra omen dira jendea zoriontsuago egotera bultzatzen duten faktoreetako batzuk. Beste gauza askotan bezala, herrialderik zoriontsuenen ranking bat ere badago, irizpide ezberdinak hartzen dira kontuan sailkapen hori egiteko. Eta Finlandia, Danimarka eta Islandia geri dira lehen 3 postuetan. Ez dakit zoriontasunan modu kuantitatiboan neurtzearen ideia horrekin oso adosotan hauen, Julen. Bagarabi, baina tira, hemen garbi dagoena da, ospatzeko aitzakia gehiegi, ez dugula behar izaten, eta gaurko ere ospatu behar bada, ospatuko dugu. Nahi dugun eginez, nahi dugun jendearekin. Hori bai dela, zoriontasuna. Bularra guzkitan. Y de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria, zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Lehen dantza lotua San Juanen, nere herriko neskatxa maite. Zoriontasunaren adibidetzat argenezake Ras Irlait lasterketaren lehen ekitaldia 2014an egin zuten galeseraren aldeko lasterketa honen estreineko edizioa. AEKak Euskal Herrian egiten duen korrikan oinarritu ziren galestarrak bere hizkuntzaren aldeko korrikaldia antolatzeko. Hori bai, lehen ekitaldi hura eskala txikian egin zuten hemengoarekin alderatuta. 22 kilometroko bilbidean 9 udalerri zeharkatu zituzten. 2018an 3 eguneko lasterketa bat egin zuten eta 2020an modu virtualean egin behar izan zuten COVID-aroa zela eta. 2023an milaka horrek hemengo korrika txikiaren antzeko korrikaldi bat egin zuten euren hizkuntzaren alde. UNESCOren hizkuntzen atlasaren arabera egoera zaurgarrian dago galesera. 2021eko datuen arabera 882.000 pertsona pasatxo dira hitz egiteko gai galesen, 110.000 Ingalaterran, 1.500 eta 5.000 artean Argentinan eta 4.000 inguru Kanadan.
Gaurko egunarekin lotura duten kontuekin jarraituz 1789 ekainaren 20an, gaurko egunez, pilotalekuko zina eman zen Frantziako iraultzako gertaera erabakigarrietako bat. Frantziako hirugarren estatuko 577 kideetako 576, baita beste estamentuetako batzuk ere, bat egin zuten zinarekin Versaillesgo jauregiaren ondoko pilotaleku batean. Estatu orokorren bilera batean. Ekainaren 20ko goizean, diputatuak txundituta geratu ziren bileretarako ganbarako ateak itxita eta soldaduek gordeta zeudela ikustean. Estatu kolpe erregezaleak gertartzear zegoelakoan, ondoko pilotaleku batean bildu ziren diputatuak. Hor, hots handiz zin egin zuten erresumako konstituzioa ezarrita eta berretxita geratu arte ez zutela biltzarra desegingo. Zina ekintza uraltzaile izan zen indartu egin baitzen herriaren gandik eta haien ordezkarien gandik zetorren autoritate politikoa, eta ez erregearen gandik zetorrena. Haien elkartasunaren ondorioz, Luis XVI kleroari eta nobleziari nazio biltzarrean 3. estatuarekin bat egin zezaten agindu behar izan zien. La noblesse dépense nos impôts. Le clergé ne fait que crier. Il faut vraiment leur dire 2 mots. Ils vont devoir nous écouter. Nous jurons de ne pas nous quitter et d'écrire une constitution. Nous jurons de rester soudés et de trouver une solution. Nous jurons de ne pas nous quitter et d'écrire une constitution. Telefonoak ere lotura estua du ekainaren 20arekin, gaurko egunez 1877an Alexander Graham Bellek munduko lehen telefono komertzialen sarea ipini zuen Hamiltonen, Ontarion, Kanadan. Urte gutxian bilakaera eta garapen azkarra izan zituen enpresak eta 11 urteren buruan 1886an Estatu Batuetan 150.000 gora ziren telefonoa zuten pertsonak. Urren urteak ere loriatsuak izan ziren Bellerentzat eta telefonoaren edapenak arrakasta izaten jarraitu zuen. 1915an lortu zuen lehen dei transozeanikoa egitea. Kasu honetan beste hainbatetan bezala Bell izan zen inguruko azkarrena izan ere, telefonoaren asmatzailetzat jotzen badugu ere, uste da asmakuntza benetan egin zuena Antonio Meucci, italiarra izan zela. Telefonoaren txirrinak goizero esnatzen nau. Burbuxa baten barruan bizi nahiko nuke. Atzoko gogorrak gortzak puskatzeko moduan. Benetan nazka ematen dit kutxako kola luzeak. Kaina bat edango nuke, baina medikuak galerazi dit. Itxasoaren zabelean bizi nahiko nuke. Cincinnatiko folk and rolla. Eta historiako telefonorik ezagunenetako bat ere gaurko egunez jarri zen martxan. Sobietar Batasunaren eta Estatu Batuen arteko komunikazio zuzena ahalbidetzen zuen telefono gorria. Duela 62 urte jarri zuten martxan gaurko egunez. Hasiera hartan teletipo bat zen eta ez telefono bat. Gerra hotza hainbatetan egon omen zen guda nuklear bat bihurtzeko zorian bi herrialdeen arteko komunikazio ezagatik. Kubako misilen krisia izan zen guztia lertaraztea regontzena, baina guztian kasgora jarri horretik lortu zuten Khrushcheven mezua deszifratzea. Eskerrak. Gaur egun oraindik ere martxan dagoen komunikazio bidea da telefono gorriarena, hori bai, jada ez omen da telefono bidezkoa. Mezu elektroniko seguruak elkartrukatzen omen dituzte Estatu Batuek eta Errusiak. Gaueko irian sortargin konexoak telefono gorriak espazio bat gineura baso bat kedantza bukolikoa. Telefonoa eskegi eta guri aurrez aurrekoa gehiago gustatzen zaigunez, gaurko saioan zer izango dugun kontatzen ere hasi beharko dugu, ezta? Gaur estreinaldi mundial batekin gatoz, 1917 egingo dugu atzera. Euskal Herria ataka estuan zen, eta nazioarteko laguntzari esker 4.000 aur hemendik atzerrira joan ziren. Habana podcastean bildu dugu hori guztia, eta gaur lehen atala entzungo dugu. Eta horren aurretik, gertaera hori hurbileko egiten zaion Kontxita Beitiarekin ere hariko gara.
Gernika, Euskaldunen herririk zaharrena eta bere kultur tradizioaren erdigunea erabat suntsitu zuten atzo arratsaldean aireko bombardaketek. Fronteko lerroetatik urruntzegoen herri babesgabe horren bombardaketak 3 ordu eta 4 den irauntzuen zehazki, Gernikako bombardaketak ez du aurrekaririk historia militarrean. Esmezek ez dik informazio gehiagirik ematen. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Xulutzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi, baina Kinslek datozen hilabetetako asmo eta aurreikuspenak kontatu dizkigu. Larria da, jauna. Oso larria da. Nigo niri lagin hau entzun da, osorik entzuteko irrika sartu zaite. Baita niri ere, eta entzungo dugu lasai, baina lehenik, Unai Elordi Hidalgo adimen artifizialean doktorearekin ariko gara. Espazioan astronautekin lan egin beharrean, simulazio bidez aritzeko aukera hitz egingo dugu. Mira, ikusiko dugu, ba. Mugan taldeak otsailean grabatu zuen zuzeneko kontzertua, asteburuan ikusi ahal izango da Euskal Telebistan, eta Pablo Zurutuza irastortzak hainbat xehetasun aurreratuko dizkigu. Eta uztailaren 18tik 20 egingo den Harrikada festivalaz ere, ariko gara Harrika kolektiboko Uxue Alonso Alvaradorekin. Marcos Tedin Uribururekin, Cristina Kirchner eta Argentinako politikaren egoera izango ditugu izpide. Ba, ez dira gutxi kontatzeko dauzkagunak entzuleok, beraz hasi ere hasiko gara lehen bailen. Ekainak 20 ditu gaur, eta ostirala da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozo jauna, egunon? Baita zuei ere. Hemendik besarka bat, etxetik entzuten ari zaigun, Goiuri Ezeiza Arandiari, egunon. Eta bide batez gurean eserita dagoenez, eta dantzan gainera trebe ikusi dugunez, Unai Elordi Hidalgo, egunon zuri ere? Egunon. Izketan ari zaizuena Uñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1005 garrena du, ekainak 20 ditu, hementxe gara goizeko 10 eta 19etan, 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Sandakoa ongietorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zerbait egin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan ekondena altzi zarenean. Zu bueltan ezer, zu berari zer hautsata area. Hemendik esan dute egunon bikote ostirala gozatu San Juanak, saiatuko gara bikote ote, bikote gara bizitzaren fazeta askotan Julen Goikoetxe eta biok. Pentsa ezin zenezaketen fazetetan ere. Entzule harrituko litzake zenbatetan harritu garen mano a mano, eta zenbat alor ezberdinetan baino hori da, dena ez dugu kontatuko. Dantza ona, haupa Unai Elordi, ze jator, Unai Elordi oso jatorra da, ez uste zuek. Txun markatu Unai, mikro itxizut. Gorka Santestebanek dio. Nire maite duta da, asteburua tope bihar segurako txupinazoa eta gero ekitaldiak zumarragat eta bukatzeko kontzertua eta afaria. Egunon gaztiak hemendik indiokerrek, egunon Edita Brokosek. Venga, egunon guztioi, musuak bialtzen dizkizuegu denei, eta ongietorri. Bigarren kafera. Zaitut ez dizut ezer zor nahi.
zenbat opari ari diren iristen azken egunetan, Kike Gonzalezen berriena, Nilen berriena, gauza ederrak ari dira. Hemen ari gara Nil taldearen ezer zor nahi entzuten, iraiaren hasieran gurera iritsiko den bigarren diskoaren aurrerapen kantua dagoeneko, bai ez dugu hemen elkarrezketa akustikoa egingo dugula, orain konfirmatu behar dugu formatu txikian edo ondian, zenik visualizatzen ditut niltar guztiak hemen gurean, Julen? Visualizatu nik ere, bai? Mikrofono asko jarri beharko dira, baina hori ere gustora egingo du. Zalantzaria, berai nahi gogotsu baldin badaude, gugiztu horretan trabari jarriko. Maite duten tartean murgituko gara entzuleok, eta maite dutetan lehena Julen Goikoetxe Orbegoz hori eskatuko diogu, bitartean entzuleok, zuek txatean, WhatsAppean ere, zuen maite dut elkarbanatu nahi baduzue, iritxarazi zuen mezuak, 688-722-4 telefonora, edota gure txatera, edo gure sare sozialetara, edo nahi duzuen tokira. Julen, begira banik, maite dut urte garai hau ez, egun luzeak, egia da, egun hauetan sekulako berua ere egin duela, baina gabeko 10 pasatxoan eta oraindik ere egun argiz, goizean ere oso goize argitzen du. Lehen sarreran ere ipatu dugu, zoriontasun edo horrelako kontuak ez da, nik uste dut jendearen aldartean ere eragiten duen zerbait badela ez, egun luze hauek, argi ordu asko, neguan ez bezala, eguna luzatu dezakezu, esan edu, zure eguneroko egitekoak amaitu ostean, oraindik ere arratsaldeko 8 baldin badira, oraindik ere badaukazu, tartea, egun argi hori aprobetxatu alizateko, eta maite dut, hori, baina maite ez dudana da, askotan, ez dakit, oraindik ere, neguko txipa edo daukagulako, edo oraindik ere lan erritmo horretan edo murgilduta gaudelako, askotan sentsazio ematen dit, urte garai hau ez dudala behar bezala aprobetxatzen. Hau da, egun luze horiek eta ez ditudala behar bezala aprobetxatzen, ez didala behar bezalako etekinik ateratzen, hau da, nolabait esateko, konturatzerako iristen zaizkidala urteko egun luzeenak diren hauek. Egia da oraindik ere, berandu iluntzen eta jarraituko duela, baina pixkanaka, minutuak jaten joango da, eta pena ematen dit, urtero askotan sentsazio berbera izaten dut, ez? Iritsi dira, San Juanen bueltako egun luzeo iritsi dira, baina sentsazio daukat akaso ez dituela behar bezala aprobetxatu. Sentsazioa da, oraindik ere geratzen dira, esan dugu, egun oso luzeak geratzen dira, izango da aprobetxatzeko aukera, baina gustatuko leitzea dake urrengo urtean, urte buelta honetan, hau esaten ez ibiltzea eta aldiz esatea, ze ondo aprobetxatu ditut, maiatzaren bukaeratik aurrera izan ditugun egun luze hauek, eta ederra da, argi ordu biek aprobetxatzea. Horixe, gaurkoan nirea. Se despeinaba el horizonte, se columpiaba entre los árboles, cuchillas como pétalos, me acompañó, había furia. Gora San Juanak zenbat lon daukadan diote mendik. Por cierto, Gorkak dio lurralde buseko txartela galdu zait. Ara? Bueno, Gorka, minean lagun. Kontua da Gorkaren txartela non galdu oten jakitea ere ez dela erresa, ze aste osoan zehar, Euskal Herria 3 aldiz zeharkatzen dugu Itibera eta Ezkerretik eskuinera, eta esango atzo arratsaldeko 4 eta 6 artean galdu nuen, Gorkaren kasuan arratsaldeko 4etatik 6etara bitartean egon daiteke 27 herri ezberdinetan, beraz, Gorka, pistaren baldin badaukazu, lagunduko dizugu, hemendik txartela topatzeko saiakera horretan, baina uste dut zaila izango dela. Euskal Herrian norbaitek lurralde bus txartela topatzen badu, oiek personalizatuak dira Gorka? Jartzen du izen izena? Batzuek bai, normalean bai. Zurea Gorka personalizatua bada, sei guzu, eta entzule izango diegu Euskal Herria guztia, mesedez, Gorka Santestebanen lurralde busaren bila. Topatzen baduzue, zuzenean jarri gurekin harremanetan, guk emango dioguta. Haitzaki erra izango du Gorkak bisitan etortzeko, baiet? No, zalantzari gabe. Unai Elordi Hidalgo, zure maite dut azin da? Nire maite dut da, eventua handieta gonbidatua izatea eta garrantzitsu sentitzea. Esan nahi dut. Kainaren 12an, Bigarren Kafeako 1000 programak ospatu ziren, eta egia esan, azkenen proiektu honen parte izateak ere ondo sentierazte zaitu, zure aportazioa ere egiten duzula, etxilida leku bezalako toki batean egin zuen eguraldiarekin hor irratsaioan zuten egotea eta gero zizkamizka batzuk jatea, eta jende desberdinakin hitz egiteak niri asko ematen dit.
jende desberdin asko eman diezazuke, eta horretaz gaina askotan harritu eta konbertsazio berriak ateratzen dira, eta hor asko disfrutatzen de. Kontua da, ez dela ohitura, ez niri inbitatzea horrelako eventuetara, baina bai egia dela familia artean sentitu izanak, betetzen dauela asko, eta esan bueno, aber noiz etortzen dira 1.500 edo 2.000, ez? Akaso hori da, ospatu behar ditugu gehiago, akaso ezain formato handia, baina unaik esaten duena, 100 edo, 100 akaso gehiago izango da, baina 200 edo, 500 edo, ospaizun txiki bat egin daiteke, jendeak horrelako eskerrona adierazten baldin badu behintzat, hor usten dunik, proposamena. Bai, egia esan buruko mina asko ematen ditu, baina gero poza ere bai, eta egia esan uste dut 1000 borobil atera zela, eta neurri hartu geniola ez, nahi genuen giro horretan, ospatu bai, baina gozatu ere bai, ez? Ospakizun horretan indarrak eta osasunak erabat galdu gabe, egon zen, beti dago, olako estres puntu bat zerbait berezia egiten duzunean, oiko exigentzia mailatik kanpo ari zarelako, baina egia da, bildu ginen lantaldearekin ere, gauzak oso erresak direla, eta uste dut, lantalde guztiak, alor teknikoan egon ziren Gorka eta Harri, han laguntzen egon ziren, naiz irratiko beste kideak ere, ez, Maite Bidarte, Jon Telleria eta konpainia, denen artean azkenan txigida lekuko jendea, ez, Miriam Leire, Mikel Bera, uste dut gauzak erreztu zizkigutela asko denen artean, eta eskertzen du nik ere, eta kaso nere maite dut hori da, lortu nuela hori behar bezala gozatzea, eta gerora hori mokadutxo hortan, jendearekin egotea, eta lasai egotea, eta uste dut hori ederra izan zela. Eta beste maite dut, lotuta orain egun luzeekin, eta atzo ilundu zigun itxasoan, itxasotik iristen, eta hantxe eguzkia arrautza frigitu ezela itxas muga hortan ikusi, eta zer horri hortxe kostara heltzen, ordua gainean, gauza ederra da, ez da hain ederrak kontrola galdu duzunean, pilagua gordetzeko erabiltzen duzun instalazioaren alarma gaueko 10etan aktibatu egiten dela, eta normalean ez duzurren arazorik izaten, ze arratsaleko 6etan edo 7etan ilundu egiten du, ez zera itxasuan, baina justu atzo 10:25 inguru ilundu zuen, eta Pasaiatik bueltan 10:20 gutxiagotan ni konturatu nintzen, ostras, berandu da, eta alarma piztuko didate. Eta orduan nirekin zetorren lagunari esan nion, ondo iritsiko zara, ez da, bai, lasai. Eta hasi nintzen eman, abiadura bizian iristeko 10 baino lehen, baina enintzen iritsi, eta, alarma joarazi genuen, eta ertzaina etorri zen, eta esan genien, hau pasada, eta den onduta. Etzen beste munduko ezer gertatu, baina bai, pentsa gaueko 10etan itxasotik ateratzen, hori leku gutxitan egin daiteke munduan, arrazoi historikoak medio, eta batzuiak aso gustatuko etzaizkienak, ze batzuk goizian argi izan zaleak dira, kontua da, badaukagula ez, munduko ilunabarrik berantiarrenetakoa, eta nik ikaragarri maite dut eguna betan gaueko 10etan, 10:20, oraindik zeruan argi puntua dagoenean, hori iruditzen zai gauza magikoa, eta atzo gozatu nuen behar bezala, eta horrexegatik horixe nire maite duta. Alarmaren aurkako saio egintzen nola esan liteke beraz? Erlojoren aurkako egin beharrean? Alaxe, Julen. Alarma... Nepule baino bati goio mugitu zen dituen? Ez dut ustein beste, baina batzuk mugitu nituen bai. Eta olatua parrean, olatuak bata bestearen atzitik hartuta ziztu bizian, oso azkar joan nintzen, baina etzen nahiko izan. Bueno, segatu zinen. Enintzen Begoña Lazkano izan, edo Inigo Peña izan, baina bixi joan nintzen. Orain beharko dugu Elordiren sintonia mitikoa, ez da? Orain, zalantzan nago. Hau da! It's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. You come and get a shower of peace, status deep. You gotta see how you Gauzat esango dizuegu entzuleo, gu pitxi jauken abestia, No Heroes erabiltzen hasi ginen,
pitxiok geldialdi luze batean zegoela, baina pitxioktarrak bueltan dira. Bueltan dira, bai. Eta entrevista akustiko baterako gonbidapena ere onartu beharko digute horrelako batean. Bai. Irailerako hitzartu beharko dugu Julen. Adibidez. Iñaki Gereñuri... Gaur goizan ikusi dut. Bai, hemen bai. gertu biltzen da beti. Iñaki Gereñuri hemen txegon bidapena, ea bai ezatzen diguten, iraia aurrian, gurean izango ditugula. Iñaki Gereñu beste gauzatu grabatzen ere badabil, horren inguruan erariko gara, baina uste hori beranduxago izango dela, baina Ematen tira. dio denbora. Guk, Denboraldi hasieran pitxiukekin eta denboraldiaren amaierarako bere proiektuarekin. Bai, uste dute urtea bukatzerako igual Durangorako ez dute den izango, baina tira, kontatuko digu berak pitxi jauken no heroes hau momentuz, Unai Elordi dalgo, behar bezala agurtzeko sintoni izaten jarraituko du. Unai Elordi dalgo, ni saiatu naiz lehen pegilekun horrankidari azaltzen, nolaiteko replika bat egin dutela Marte irudikatzeko eta mugimendu interestelarrak planifikatzeko. Ze gertatu da, hor badago artikulu bat eta... Bueno, kontestoa sartuko dut, bai. Kontua da, ikertzaileak normalean jasotzen ditugula artikulu zientifiko desberdinak, ez? Askotan gure espertizaren esparruan sartzen direnak, eta, azkeneko hau jaso nuen lehenengo mailako aldizkari baterako, sensor zientzena duen aldizkari baterako, eta eskatu zieten mesedez errebisatzeko, eta ikusi nuenan tituloa esan nuen, ez gauza interesgarria, ez? Berez, sartzen zuena zen Digital Twin, ez? In the Mars extraplanetary, ez dakit zertzen, naiz goatzen ondo buruz. Kontua da, hauek oraindik ez daudela publikatuta eta benetan bere evidentzia zientifikoa ulertu ahal izateko pasatzen dizute artikulua, zuk rebisatzen duzu, eta gero zuk erabakitzen duzu benetan baiezkoa dan, horrela dagoen bezala jarri behar den, aldaketa oso handiak egin behar diren, edo esperimentazio gehiago egin behar den, aldaketa txikiak egin behar diren, edo atzera bota behar duzu, desastre bat delako, ez? Kontua da, artikula ikusinen momentuan, iruditzen zaitela oso interesgarria, zeren betik nago adimen artifizialeko algoritmoei buruz hizketan, ez? Eta askotan oso abstraktu izaten da, eta kasu honetan iruditzen zait oso politia kontekstua nola definitzen duten, bai? Hau da, Marte beti iruditu zaigu zerbait, ez? Edo, beste planetara joan ahal izatea beti iruditu zaigu zerbait magikoa, edo zerbait oso zai egiteko, ez? Eta azkenean horrelako artikulu zientifikoak eskuragarri daude eta ikusi daitezke, eta askotan azaltzen dizute nola nahi dituzten simulatu han bertan egongo ziren plan desberdinak, ez? Hau da, badago extravehicular analog mission, hau da, saiatzen direna da, lur planetan dauden Marteko egoera hori simulatu ahal izatea, eta nolabait bere biki digital bat sortzea. Honek izan nahi dena da, kasu honetan ez, Austriako espazio foroak, zeukan proiektu bat, non Armeniako Ararateko eskualdean edo regioan, ikusten zuten Marteko kondizio antzekoak zituztela, eta, han bertan nahi zituztela eksperimentu ezberdinak egin. Kontua da, fizikoki esperimentuak bakarrik egiteak eta esperimentu posible guztioiek egitea askotan oso zaila izaten dela eta denbora asko eramaten duela. Beraz, artikulu honek esaten duena da, batetik esaten du astronauta eta robotak toki horretan egonda nola sortu dezakeun biki digital bat, hau da, regio horretan dagoen fotogrametrikoki ateratzen dugun informazio guzti hori mundu virtual batera pasa eta mundu virtual horretan esperimentuak egin ahal izatea. Kontua da, honetarako gauz ezberdinak joratu behar direla, hau da, ez da bakarrik han egon eta listo, hau da, hango terrenoa ondo analizatu behar da. Adibidez, gure buruan etorri daiteken zerbait, ez? Azkenean robotauek oso prestatuta daude horrelako ingurunetan ibili ahal izateko, baina bai jakin behar dezula zein dan altimetria edo ez da indola ditzen zaion. Bere rugosidadea ez, eta ikustea harriak non dauden, eta bidea ondo ezagutu ahal izatea, robotak ez eukitzeko arazoak ziren, area bi altzen balima dugu robota, eta handero hitze bada, eta komunikazio galtzen badugu, arazo bat dago. Beraz, hori jarrita, horretaz gain, oso kostiente gira ere, eta hau nire kuadriako Ander Martínez de Albezik ere esango zidan, sateliteak bihartzen dira Martera, normalean ez dute izaten GPS lokalizatzailea.
Hau da, ezin duzu lokalizatu dispositiboak, edo, mintzat artikulu horretan hau jartzen du, ez? Eta hori da, arazo oso handi bat, ezin duzu globalki jakin robot hori nun dagoen, ez? Horretaz gain ere, gertatzen den gauzetako bat da, robot hori nun dagoen jakin behar da, eta askotan, misio, tripulatuak bidaldi nahi direnean, robotarekin ere badago interakzio bat. Eta horri buruz ere hitz egiten dute. Beraz, lortu nahi dutena da horrelako simulazio bat izatea traje espazialekin, robotekin eta robotarekin dauzkaten interakzioa desberdinak sortuz, hori mundu virtual batera pasa eta esan feasible, kasu horretan, artikulu horretan horrela esaten da jasangarria den edo ez, eta benetan nahikoa antzekoa den, eta ez simulazio horiek guzti sesgatuko gero area jun, eta robota hor eroi eta hor betiako gelditzea, ez? Orduan, kasu horretan oso interesgarria iruditu zaiten ingurua, ze guk imaginatzen duen bezala, ez da. Hau da, robotoiek dauzkate sensore ezberdinak mugitu alizateko, eta pertsonek ere badauzkate beste sensore batzuk beraien mugimendua jakin alizateko. Hau da, astronauta bat galtzen bali Marten, jakiteko non dagoen, erabiltzen dira beste sensore tipo batzuk, ez? Eta horietako sensore batzuk dira imuak. Hau da, sensore inertzialak non, puntu konkretu batetik, esaten duten non zauden gutxi gora bera, ez? Hau esaten zuten arazoetako bat da, hori oso errez galtzen detela eta ibilbide oso luzeetan astronauta hauek galtzeko arriskua daukatela. Horrekin egiten zuten lana eta batetik esaten zuten edo demostratzen saiatzen ziren benetan biki virtuala eta erreala oso berdinak zirela, eta gero bestetik saiatzen ziren algoritmo bastante simple batekin esaten lokalizazio hori astronautena refinatu eta esatea gutxi gora bera nun zeuden, bai? Kontua da, oso esan dut, zientifikoki ez daukala relevantzia gehiagi. Beraz, ezko esan marko diot. Zeren, beraiek aplikatzen duten metodologia, gauza bat dominioa eta kontekstua zuk esplikatzen duzuna eta Austriako foroak egiten duena, eta beste ezin den zure kontribuzioa, bai? Eta kontribuzioa oso simplea. Eta ez dago oso ondo azalduta. Hau da, egiten duena da, astronauta horiek daukaten informazio hori ez, azkenean soinua ateratzen dute lidarrak eta badaude sensore batzuk ez, puntu ezberdinak ateratzen dituztela, xagutxar moduan funtzionatzen dutela, eta puntu horien eta posizioen arteko refinamendu algoritmo basiko bat aplikatzen zuten, hau da, nik klasean ematen dudana bigarren mailako ikaslei, eta oso errez ikasten dutena, beraz, kasu horretan esan nuen, kontribuzioa ezela nahikoa handia, hola presentatu alizateko, ez duzu ezer berririk presentatzen, nik normalean nahiko zintzoa izaten nahi zentu honetan, eta litzaiak gustatuko zerbait oso simplea publikatuta egotea, eta batez ere metodologia ja aspaldianik, orain dela 40 urte erabili izan dudana, berdin erabiltzea, eta benetan ez daukala relevantzia hondirik, beraz, ez ezkoa esan barko diot. Pogatxarren abiedura hartu du, Unai Elordi Hidalgok, Zenbat minutu izan dira segidan. Zortzi bat. Benik, baina ondo jarraitu dizu. Bai. Ezin, galderarik hori mazpa, baino. Bota galderak. Zuk guri esaten dut, galderarik ez egiteko ulertu dugun azterketa modura. Bueno, nik uste dut, lehenengo gauzetako bat oso interesgarria izan daitekela nola demostratu dezakezu zuk mundu virtual hori eta mundu erreal horren arteko bateraketa zein den. Hau da, irudia bera, ez? Mundu virtualean tekstura jartzen ditugu momentuan, hemen ere asignatura bat ematen dut, tekstura horrek nahikoa errealista izan behar du, gero argazkiak erabili alizateko. Gero ere erabiltzen dituzte horrelako dronak, ez? Eta dron horiek badaukate GPS-a, bai, lokalizazioa jartzen dizuenak, eta horretaz gain ateratzen dituzte argazki desberdinak, eta argazki horiekin egiten dute horrelako enparejamentu bat. Baina horrek ez luke balioko terreno horren rugosidadea ikusteko. Balioko luke bakarrik tekstura bera, ez? Irudia ikusi alizateko hiperrealistak da, kolorea, ez? Pixel bakoitzaren kolorea zein den jakiteko. Eta horretarako egiten dute, saiatzea erabiltzen metrika bat, niretzat ez dena oso zehatza dela learning patch similarity ditzen diotena, hau da, bi irudiak hartu eta bi irudi horien arteko algoritmo bat erabiliz, ateratzen da horrelako kodifikazioa, eta kodifikazio hori bi vektore bezala ateratzen dira, eta bi vektore horien produktu eskalarra kalkulatzen dute. Ez dakien antzako produktu eskalarra, eta segurasko batxillergoan selektibitatea aprobatu duten guztiek badakite da, ez, bi vektoren arteko angelua kalkulatzeko teknika bat, eta oso erreza dena, baina egia da, azkenean beraiek horrela presentatzen dutela, nik uste ez dela nahikoa, horretaz gainera esaten dute bisualki, ez, konparaketak egiten, ez, ikustea begira, honek ematen du nahikoa antzekoa dela. Zeran kontua da, hasiera puntu bezala ez dagoela gaizki, baina ez dela metrika nobedoso bat. Horrek ez du
nahikoa sesgoa dauka, esateko, bueno, nahikoa antzekoa dira, hobetzeko dago, bueno, bai, eske, ez dakit zerbaiterako balio duen, ez? Eta askotan, hausnarketa hori egitea ere oso zaila izaten da, biki digitalak oso ondo daude, adibidez, ez dakit, industria munduan, ez? Oso prezisio diren gauzak egiteko oso ondo daude, baina horrelako terreno nahiko irekiak eta kanpoan eta astronautak sartuta eta astronauten gorputzak, astronautak nola ibiltzen diren, beraien zinematika inbersoa nola simulatuaren eta oso zaila izaten da kontua. Kasu honetan nik uste, motzean esan da izango zen astronautak Martel hilko diren edo ez jakitea, ez galduko diren esan nahi, ez? Eta jakitea benetan nun dauden. Eta zentzu horretan, errealismo maila hori zenbaterainokoa izan dezake antolatzen dugun edo sortzen dugun mundu virtual hor edo simulazio horrek? Claro, joko diseinatzaile bat egingo balu, oso ondo egingo luke. Hau da, joko batzuk super ondo daudela simulatuta eta oso ondo egingo zutela, baina hauek eskain nahi dutena da era erraz bat, biki digital hori sortu azkar eta simulazioak egin alizateko kontua ezpada nahikoa presisoa edo zehatza, hor arazo gehiago gaitezke. Zu pentsatu azkenean posizio batean aurrera goazen momentuan, naizta 0,0 bateko errorea izan, metrotan, desbideratzen jungo da demora guztian. Orduan, errore hori akumulatzen goazen momentuan, 1 kilometro egiten dutunean, agian desbiderapena da 10 kilometrotakoa. Eta zaila da hori jakitea, ez? Eta azkenan planeta batean bilatu behar bali badezu nun dagoen, oso zaila da. Hasiera puntu bat bezala, iruditzen zait interesgarria izan daitekela, baina askotan izaten da ere oso zaila mundu virtual batean desbideraketa hori ondo simulatzea. Zuk pentsatu dezakezu terreno horretan, Armenian, robota desbideratzen ari da, azkenan derrapatzen duen momentuan errorea juten zaio, eta nahiz da lokalizazio duki zemata urrutiago egon, gehiago faiatzen. Ez dira horretarako. Orduan beraiek esaten zutena zen, ere bisio artifiziala edo konputagailu bidezko ikusmena erabili nahi zutela, baina azkenan arazoa da kotxe autonomoarekin gertatzen den bezala, hau da, benetako lokalizazioa jakitea oso zaila da. Eta kasu honetan, desbiderapen hori ez balimazeak gai simulatzeko planifikazio hori egiten dezu momentuan, gero hori estrapolatu nahi balimadezu beste planeta batetara, bagien ez du ezertarako balio. Bai, bueno, hasierako puntu, leheno esan dudan bezala, hasierako puntu bezala, interesgarria da, bai. Apatzen ari garen, errore margen horiek kontuan hartuta, horiek aplikatzen badira, eta horiek guztiak ere, kontuan izan da, sortu baldin baliteke fidagarritasun bat, honek, erabat ezjakintasunetik ari nahi zeu nahi, honek ordezkatu ditzake espazioan egiten diren misioak, esan egut, astronautak espazioa bidaltzen dira, ikerketak egitera, gauza probatzera, hoiek simulatzailetan egitea ahalbidetuko litzateke? Nitzak gauza hartuko, baina triple bautako izut. Nik esango nuke ez. Ez esango nuke zeren azkenean ez da bakarrik datuak hartzea. Handauen astronautak ere egiten dituzen lanak oso konplexioak izaten dira, analiziak egiten dituzte, erabakiak hartzen dituzte, eta askotan erabakiak horren urrun hartu behar izateak ere badauka bere influentzia. Han bertan egon eta han ikusi alizatea, gutxinez gertuago egon da gauzak ikusi alizateak, bideratzen du erabakiak hobetu hartu alizatea, edo gutxienez informazio gehiago egitea. Ez bakarrik sensorek ematen dizuten informazioa. Askotan iruditzen zaigu sensoreak bakarrik jarrita planeta batean, planeta ondo ezagutuko dula, baina guk ere ikusten dugu, ez da berdina, ezakit, bideokonferentzia bat egitea edo pertsona batekin egotea, beraz, informazio askoz gehiago egon daiteke galtzen dena, kontua da guk ez ditugula bialdu nahi 10 astronauta eta gero aniltzea, ez daukatelako oxigeno horiek edo ezer gabe gelditu dirako, ez daukatelako erarik bueltan etortzeko, beraz, hor lan asko, lan handia dago egiteko, oso interesgarria da, planteatutako eszenario ez dut esaten kontribuzioa ondo dago, aurrerapenak egin behar dira, eta askotan aurrerapenak egiten direnean, ez dut denak kriston saltoak izan behar, salto txikiak ematen ateratzen diren konklusio edo ondoro desberdinak bideratu dezake jakiteko ze bide jarraitu baruten, ez nire naiz aditua, espazio gauzetan, eta askotan gehiagi ausartzen naizela iruditzen zait, baina bai, iruditzen zait, damakiten bidea, ez dut esaten bakarrik Australiako foroak, esan, beste estatu batuetan, edo Rusian ere seguro horrelako esperimentuak egiten ari dira, baina bai iruditzen zaitela interesgarria hori publiko egotea.
eta publikoak nolabait gutxi gora bera ulertu ahal izatea, zeren ez dakit ikasteak edo jakiteak beti egiten dio onura pertsonari, ez? Eta beti dauka bere placer puntu bat, ez? Gehiegi esfortzatu esan nahi. Eta orduan ikusten dutela horrelako artikuluak iristen zaizkidan momentuan esaten jo, ze ondo artikulu hau publikoki eta doainik egongo direla, ez? Jenderantzat, baino sensor bezalako revista batean ezin dute egon. Zeukan kalitatea edo zeukan kontribuzioa oso txikia zen, eta ondorioz ezin da hor jarri. Bai, azkenan lehenengo mailako aldizkari bat ikertzai askok irakurtzen dugu, eta gure denbora nolabait aprobetxatu alizateko, artikulo benetan relevanteak ikusi nahi ditugu gure ikerkuntza jarraitu alizateko, beraz, ezkoa da, sentitzen dut. Txia da, ez? Pixkat, elordi dago, la voz da, hor bizkarrez daudela kantatzen, eta la buruarekin eginez. Edo botoia zabaldu, ez? Gaia interesgarria da, baina falta zaizu pixkat teknika bokala, ez? Kasu honetan, gaia interesgarria da irratian aipatzeko, baino mami zientifikoa edo prozesua ez dago. Eta guk responsabilidade daukagu, eta askok gehiago daukate, beste batzuk gutxiago, baina egia da, zu ziara responsablea esateko hau baietza ezetza emateko, beraz, ni balima naiz responsablea hau kalera ateratzeko, ona balima artikula noski esango dizutela baietz, eta gaina ikusten balima ditut aldaketak eginda edo experimentazio gehiago eginda, benetan lan ona egin dezakezula, ez dakit, olatu egingo dizut, ez? Baino, kasu horretan, horrelako artikulu bat jartzeak azkenean bete lan puntu bat egingo zuen, eta benetan aldizkari hori irakurtzen duten pertsonek ez zuten benetan aurrera egingo, ezakit, irakurriko zuten zango zuen, bueno, bai, ondo dago, baina zertan laguntzen ditu honek, ez? Bai, kontua da, lehen Inigok esan duen erabueltatuta, ez? Aulki gorri horretan, nor dagoen, hartzailea da garrantzitsua kasu honetan, esan nahi dut, guri gaur azaldu diguzun honek, niretzako gauza berriak dira, eta azaldu duzun moduan gainera, irudikatu dute, zertaz ari zaren gutxi gora berako ideia bat egiten dut, eta esan dut, egia da, aplikagarri izan daiteke, edo ez, kontua da, hartzailea ja da, maila horretan zaudetenok ez, mundu horretan zabiltzaten adituak izan da, ulertzekoa da, zuentzako, ezer berririk ez, eta ulertzen duzuk esaten duzuna ez, azkenean, galbae hori pasa behar dela, eta ondo aukeratu behar dela zer argitaratzen den eta zerrez, benetan hor argitaratzen denak gauza garrantzitsua direlako, esanguratsuak direlako, eta hor, zuk esaten duzuna, zorionez edo zoritxarrez, batzu izezko esan behar zaie, aldi berean, gu bezalako publiko orokorrarentzat interesgarria izan daitezken gauzak ere, badirelako. Bai, eta ziur badaudela kontestu horretan dauden artikulo zientifiko desberdina, baina kontribuzioa benetan ona izango. Kasu horretan, hor dago desberdintasuna, egiare, zuk, revisore bezala, kumplitu behar dituzu rekisito konkretu batzuk, eta gratis egiten dezu, hori egia da, eta, azkenean egiten dezu, zuk ere bidaltzen dituzunean, zuregatik ere errebisatzen dituztelako. Kuestion hori berezi bajarri barezu, askotan zailagoa da esatea zergatik ez, zergatik bai, baino, nik ezin dizut esan hau kanpora, eta jazta, eta kontribuzioa txarra dela, hartu ete 30 horriko papera, eta zen dira, hemen hau esaten dezu, baina hori ez dut lertzen zergatik egin dezu hau. Egin dezu bakarrik esperimentu bat, learning path similarity horri buruz, eta esan diazu, 0 eta 1 arteko balioa kontutan hartuta 0,56 dela, hori gutxi da, erdian dago. Orduan, azkenean esan behar diozu, bidaltzen duen horri, zergatik ez. Eta justua izan martzea, eta batez ere, askotan, igual artikula ona ez denean, eta zure denbora erabiltzen dezunean horretarako, batzutan aserrea gertatzen da, eta beste gauza batzuk, orduan, nahikoa profesionala izan martzara, kontutan hartuta ondoan da, aurrean daukazun pertsona, eta hori idazten ari den pertsona horrek lanpila bat egin duela, eta agian publikatu dezakela beste zerbait, eta agian doktora hutza egiten ari da, ez? Baina horrek ezin du bideratu, ez? Lan asko egin du, baina ez balio behar du, ez? Eta azkenean mundu oso ez exigentea eta politia izateaz gain, ditu bere erronkak eta egunero ibili beharrekoak eta asko irakurri beharrekoak, beraz, ez dakit, baiezkoak ere ematen ditut. Noski. Unai Elordi, baiezko bat ere nahi nukenik, bi elkar ikusiko dugu? Bai, noski. Zoragarri. Agur esan behar dizugu, placer bat, Unai Elordi Hidalgo agurtu egingo dugu, eta bagoaz aurrera, etxontako, beste lagun bat agurtzera. Iepa, hemen bi abesti batera ari zaizkiten hasten, baina uste dut orain bai, lortuko dudala.
Pablo Zurutuza daukagu dagoeneko gure streamingaren bestaldean, eta bai, Julen, Pablo Zurutuza opor giroan dabil, eta agurtu egingo dugu. Pablo Zurutuza eta ongi etorri bigarren kafera, ondo? Egunon ondo, zemuzuek? Gulanean eta zu oporretan, baina bestela den ondo. Bai, bala da. Horrela da bizitza. Aizu, iritsi da ordua, hemen gertutik jarraitu dugun lan hau, Muganen zuzeneko zoragarri eta berezi hau, bere garaian ere aritu ginen honen inguruan, jendearekin elkarbanatzeko unea, dagoeneko bi kantu elkarbanatu dituzu, hemen Idoia Asurmendirekin zuzenean egindako bertsio zoragarri hau, eta baita aurrera ezen alde batera, baina disko osoa, bideo osoa, kontzertu osoa, badator Euskal Telebistan izango da ikusgai eta plataformetan entzungai dagoeneko hurrengo egunetan, eta pentsatzen dut, Pablo, erditze txiki bat ere bizitzen ari zaretela, beti badirudi zuzeneko disko bat, kantuak berriak ez diren horretan, pixkatola lausotu egiten dela, baina lan ikaragarria dago, lan edo diskonen atzean, zuzenekonen atzean, ikusten dugu maite dituzuen jende asko hor dantzan eta kantuan zuen inguruan, eta pentsatzen dut zuri ere, hola pixkat barrenak mugitzen dizkizun zerbait dela. Bai, esan, ez duk esaten dezuna, ez? Normalean olako, beti, zuzeneko diskoekin eta gertatzen den zerbait hori izaten, ez diren ezkantu berriak, dirudinez ilusioa edo lausotzen dela edo, baina esan, ezberdina den arren, badauka ere disko kaleratze baten kutsu hori. Izan da urte osoko lan, azkenean irailean hartu genuen hori egiteko erabakia, prestaketa azkenean guk genuen ekoizpena, eta lana izan zen, nire inguruan ibili zinatenak, ikusi zenuten pase bini nintzen azken hilabetetan, eta otxaiak 28an grabatu genuen hori, eta ordutik ere denbora pasada, orduan, baganekan gogoa hau argitaratzeko. Pablo, bideo hau ikusita eta zure plano hau ikusita, min bat ere piztuko zaizu? Ez dizkizut oporrak izorratu nahi, baina hor eskutan duzun gitarra horren berririk ez daukagu, ez da? Ez daukat, ez. Esperantza gutxi gainera, ibili nahi ze, Wallapopeen eta gehitzen, baina ez. Egia esan pixkat komikoa da, ez? Justo hau argitaratu behar dugun aste honetan lapurtu izena gitarra neri, eta bentsat azken agur batiteko hemen alditxo bat badakat ere. Larun bat honetan eta igandan honetan bideo hau ikusten, etengabe. Aizu. Eta afinadorea, indiokerrak dion moduan afinadorea ere ikusiko da, bideoan. Eta afinadorea. Julen, badakizu Pablori lapurtu dioten gitarra horrek, eta bide batez entzuleok Pabloren sigma zoragarri hori, horren arrastorik ikusiko bazenuten ginon, saldu nahi badizuete, Cash Converters, Wallapop, edozin bigarren eskuko plataforma tanakoa, jarri Mugan taldekoekin harremanetan, edo gurekin, eta jarriko gara, hau nahiko komunikazio erresa egiten da, ia egunero gaude saltxo bat edo beste elkarbanatzen, baina badakizu Julen gitarra horrek jo dituen azken zuzeneko akordeak bigarren kaferen 1000. Saioan izan zela. Bai, pena ematen du, baina, ez da amaierarako leku txarra, badaki Pablori orain horrek ez diola zipitz baterako ere balio eta normala iruditzen zait, baina tira, hobea da, ez dakit, edo zein bastarretako kontzertu zarren batean, baina, txilila lekun, antxe 1000. Saioan. Igual bigarren kafeak gitarra berriaren sokak behintzat horrein duarko lituzki. Hori esatera ninduen, hemen bakoitzak txampona batzu gartze baldin baditugu, sokak eta zeroek gehiago ere. Igual, bigarren kafean hemen crowdfunding bat egin bar dugu, Save Pablo's Guitar. Gu pobreak, baina honratua gara, beraz, Pablo zerbait guk egin dezakegun ekarpena egingo dugu, zalantzari gabe. Eta norbaiti sigma bat ikusten baldin badigu, argibilia deia. Aizu, Pablo, hemen ari gara, aurrera ezten alde batera, Gorka Santesonek dio, ni jarriko dut zerbait. Ojo, hemendik oraindik Pabloren gitarra berria aterako data. Eta faltzeko ereterako dugu. Hori da. Ze gitarra bakarrik ez, gitarra eta ospakizun afari marko dugu. Baina zita. Pablo, hori guztien ari gara Janire Arantzabe eta Eneritz Arantzabe. Biskiak, ez dakit jende askok ez daki Janirek biski bat duela, eta biak hor afanean dena ematen. Arantzabe Twins. Bai, kantuan. Oso ederra da, ez, Pablo? Talde gazte batentzat, baina eraberan ja bidetxo bat egin duen talde batentzat, zuzeneko batekin olako autopari bat egitea, ez? Eta maite duzuen jendearekin inguratzea, jende hor kantuan, ustut, ematen duela, ez da olako asebetetze oso berezia, ez? Begira, momentu hau entzungo dugu, ze ontaz ari nahi zain zuzen ere.
Pablo Txaloiek birgrabatuak dira, ez? Nik ez du sinisten jendea gainondu Txalo egin dezakenik kontzertu batean. Ez, egia esan, bai da, autopari moduko bat igual bada, eta hor kuriosoa da ikusi, kontzertu bat galerari deitu dugu proiektu hau, baina, bueno, nik bakizuen eri izenburu luzeak usten zaizkidala, eta baleukan helburua jartzeko kontzertu bat galerari, 2 puntu. Inoiz egingo ez genuen guztia, eta taldeari ez zaio gustatu, baina iruditzen zait hori dela oso ondo laburtzen duena igual hau, ez? Taldea sortu genunean, nik momentu hortan 17 urte nitun, eta ilusio handiak, eta jende askoren oso fana nintzen, eta ez genuen, naiz eta bide, oraindik talde txiki bat dira, eta ari gara gure gauzatxoak egiten, baina, bueno, ez genuen imaginatzen inoiz, ezer emango lukeenik honek. Osea, ez hainbeste kantu ingo genitunik, bigarren disko bateteko zanik ere ez genuen imaginatzen, lehenengo diskoa ere, larri, eta ikustea, bueno, hartu dugula martxa bat, eta bidea egiten ari garela, eta minimo batzuk ere egongo garela bidea egiten, izan zen, esate, hostia, guazen, hau grabatzera, korrika, azpare, guazen hau gordetzera, eta, ez, heldutzen geran erako, eukitzeko zer gogoratu, ez, eta ikusetako bideo bat, esate, hostia, hau, etzan ezer izan, baino hau ere izan zen, eta hori zen nahi genuena baino gehiago. Bueno. Bide horretan, muganek naskera eta masterinean, oiko bide lagun eta teknikaria Michael izan du, Mike, nola oskatzen du Michaelek bere estudioa? Mik estudioan, Iban Zubelia etxontako beste lagun izan da argietan, beste lagun bat lurre bidean produkzioaketik, eta esker bereziak, Michael, Iban, Erki, Urko, Santi, Braulio, Ordizia Rock, Pulse, Maider, Beñat, eta Añorgako lagunei irudia basken eskutik, eta muganen zuzeneko hau, Euskal Telebistan, okorrez panaiz, larun batean, Pablo, izango da... 11 eta 10etan, Jon Maiaren harri ostetazten dela 9 eta piko, edo 10 eta piko, eta jarraian guria. Bata bestearen atzetik. Bi emanaldi eder, kateatuko dira, eta bertan ikusteko aukera, eta igandetik aurrera plataforma guztietan entzungai izango da, ezta, Pablo? Hori da, 11 eta 10 hasiko da larun batean Euskal Telebistan, eta bukatzen denerako, 12 ja publikatuta egongo da toki guztietan. Entzuleok asteburuan muganen zuzeneko zoragarri hori entzuteko aukera izango duzu, ikusteko ere bai, eta eurekin batera kantatzeko, bertan kantatzen izan bazineten zuen burua ikusteko, eta bestela, zuen burua entzuteko, gainetik kantatzen ari zaretela. Pablo, zurutu zeira estorza gozatu oporraldi txiki hau, merezi duzuzuk ere eta lana lepo egiten zabiltza, eta guk poliki jarriko dugu martxan crowdfunding hori Sigma gitarra hori berreskuratzeko. Musio ondi bat... Gitarra bat Pablo hori. Hori da, hashtag gitarra bat Pablori. Muxo ondi bat horre zurekin oporrak igarotzen duzunari, eta ikusiko dugu elkar laizter. Ondo, mi esker ekipo, ondo pasau. Pablo Zurutuza agurtu dugu, kanpin giroan eta opor giroan gustora, eta horrek ere poza eta satisfazio ematen digu. Gu bezala lanean dagoena, Bilboko estudiotara agurtu behar dugun lankidea, Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon Inigo eta egunon entzuleok, Lakuako gobernuak pisu turistikoen 700 iragarki kentzeko eskatu dio Airbnb plataformari eskatutako baldintza batzuk ez betetzeagatik. Eta hala egiten ez badu zigortu egingo dutela ohartarazi dio. Horixe iragarri du ostiral honetan Javier Hurtado sailburuak Eusko Legebiltzarreko kontrol saioan Aroa Gilete PSeko legebiltzarkideak pisu turistikoak arautzeko hartzen ari diren neurriei buruz egindako galderari erantzunez. Hurtado azaldu duenez, uztailaren batetik aurrera Espainiako etxebizitza eta hiri agenda ministerioak martxan jarritako turismo etxebizitzen erregistro bakarra indarrean sartuko da plataformekin datuak trukatzeko eta legez kanpoko etxebizitzak detektatzeko eta baja emateko. Euskal Autonomia Erkidegoak dagoeneko badu erregistro propioa, ostatu turistiko guztiak biltzen dituena, eta orain lehiatila bakarrarekiko elkarreragintasunean ari da lanean, beraz uztailaren batetik aurrera bi erregistroak derrigorrezkoak izango dira. Sailburuak zehaztu duenez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan turismo zerbitzu gisa jardun nahi duten etxe bizitza guztiek reaten erregistratuta egon behar dute eta online plataformetan iragartzen badira estatuko erregistroan ere inskribatu behar dira. Eta etxe bizitzaz ari garela, kontatuko dugu ere emakume bat eta haren semea etxetik bota dituztela Iruñeko Jarauta kalean ostegunean herritarren mobilizazioaren ondorioz aurre ikusita zegoen etxegabetzea geldiarazi ostean. Prozedura hori legez kanpokoa da Iruñerriko etxe bizitza sindikatu
Estatu Sozialistaren arabera. Ekintza aldez aurreko jakinarazpenik gabe eta agindu judizialik gabe egin baita prozedura zibilaren legeak ezarritakoa nabarmen urratuz. Kolektiboak adierazi duenez gainera emakumeak uko egin dio etxebizitza uzteari epailearen agindurik ikusi gabe, baina agenteek berdin egin dute, kalea itxiz eta auzotarrak eta sindikatua bera sartzea galaraziz. Horrekin batera Iruñeko Aldezarrean antzeko ezaugarriak dituen bigarren etxegabetzea dela nabarmendu dute. Gogorarazi dutenez, ekainaren 11 bertan 175 desgaitasuna zuen emakume bat San Lorenzo kaleko bere etxebizitzatik kanporatu zuten. Hasiera batean ekainaren 4 aurreikusita zegoen etxegabetzea atzeratzea lortu ondoren. Eta trafiko kontuekin amaituko dugu, duela ordubete inguru 10:00 boletinean istripu baten berri eman dizuegu, oraintxe aipatu behar dugu ibilgailu bateko gidaria hil dela istripu horretan, hain zuzen Altubeko autobidean, Nazional 622 errepidean, Zuia parean errepidetik aterata ertzaintzak jakitera eman duenez. Istripua ostiral goiz honetan gertatu da esan bezala, 8:30 izan da, Nazional 622 errepideko 17. kilometroan, hain zuzen Gasteizko noranzkoan zijoan ibilgailu bat errepidetik atera eta irauli eginda ikertzen ari diren arrazoiengatik. Ertzaintza, osasun langileak eta suhiltzaileak bertaratu dira eta istripua izan duen autoko bidaiari bakarraren gorpua erreskatatu behar izan dute. Istripuaren ondorioz autobidea itxi behar izan dute eta 5 kilometrorainoko autoilarak sortu dira. Zirkulazioa errepide zaharretik bideratu da Murgia udalerritik eta besterik ez oraingoz hauek orain artekoak. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian aurrera egingo dugu bigarren kafea hartuz. Uztailaren 18-tik 20 egingo da Harrikada Festivalaren 2025ko ekitaldia. Iaz bezalaxe, Izarra ingurua aukeratu dute Harrika kolektiboko kideek Tekno Festival queer eta transfeminista hau ospatzeko. Inguru zoragarria, bete-beteko udagiroa, teknomusika, tailer ezberdinak, komunitatea, eta funtsean, festa giro aparta topatuko du bertaratzen den orok. Harrika kolektiboak urte osoan zehar garatzen duen dinamikaz aritu ginen beraiekin duela aste batzuk, eta festivalaren inguruko zertzelada batzuk ere aipatu zizkiguten arren, hilabete geratzen den honetan gauzak nola dauden jakina izan dugu eta telefonoaren beste aldean dugu Harrika Festivaleko antolakuntza taldeko kide den Uxue Alonso Alvarado. Uxue, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, Julen, egunon, eta eskerrik asko, beti bezala. Zer moduz gara? Ondo, pues erotuak, hilabete geratzen da, festivalerako eta erotzeko moduan, baina pozik. Duela hainbat aste hitz egin genuen, Uxue hemen bigarren kafean, eta orduan aipatzen zenuten ez, antolakuntzari begira, lantaldeak ondo antolatuta zenituztela, lanak ondo banatuta, erritmonean zigoaztetela, data gerturatzen ari den neurrian, pentsatzen dut, lanak aurreratuago bai, baina tentsioa orduritasuna eta horrelakoek ere gora egingo dutela. Bai, erabat, gaineran ikuste gaudela un poco goaz oso ondo, ez, eta horrek ere ematen du beldurra, ez, plan, zeuzera ez du zaigu, ez gara ari egiten zeuzer ondo, baina oso, lantalde kantolatzen horrek ere eman digu apur bat lasaitasuna eta delegatearen horrek beti egiten du, ez, erresten ditu gauzak, eta nik uste horrekin asmatu dugula, oso pozik gaude horrekin, eta hori baina egia da, hilabete geratzen dela, ematen urduritasuna ere ezatea, baina, hor gaude. Eta, hori, erotzeko moduan, baina, pozik eta urduri, baina oso gogotsu. Ari gara ikusten ere oso harrera honea ari dela ukitzen, hori, zarreren kontua, eta hori, herritarren aldetik eta Euskal Herriaren aldetik eta Estatu Espainiaren aldetik ere, hori, oso harrera hona ari dela ukitzen jaialdiak, eta oso pozik. Uxue, duela hilabete hitz egin genuen hartatik ona, ez dakit, baduzue horrela azken orduko nobedaderik edo horrelako sorpresaren bat kontatu daitekena behintzat? Ez dakit zer horretu genuen, nik uste DJen aldetik eta nahiko horretu genuela, ez? Porque da sarrazen inguruan eta hola onien hitz egiten, baina nik uste igual performance eta tailerren inguruan, nik uste horren inguruan ez genuela asko hitz egin, ez dakit, Hori da. Gurean eukiko dugu, así un poco estrella de última hora, Panriqueto amigo extraterrestre, Granadako showman bat etorriko da gurekin, eta, horrelako hainbat performance eukiko ditugu, La Bambi, gero zu tailer bat eukiko dugu ere bai, trentza tailerra,
psikologia tailer bat eukiko dugu ere bai, eta bueno, aurrek urtean bezala, igerilekuko parte horretan egongo da guztia, eta nik uste aurten ere, pues, kulturartekotasunari ere eman diogu beste eskaintza bat, eta beste leku bat, nahi genuelako ere horri garrantzia eman, eta bueno, apustua egin dugu horrekin, eta bueno, astero goaz aurreratzen poliki ez ezera, así que ez naiz aurreratuko spoilerrekin, baina nik uste hor bota ditudanak perlita politak direla, eta, bueno, orain nigeratzen zaizkigu batu konfirmatzeke, konfirmatzeke guk ez, guk konfirmatuak ditugu, baina, bueno, ateratzeko, lan ja Euskal Herriari ematen diogu un poco goxoki bat, eta, baina, bueno, posik horrekin, eta, bai, performantzan aldetik eta tailerrin inguruan oso eskaintza berezi aukiko dugu aurten, aurreko urtearekin alderatuz. Zeuxue, hori ere bada Harrikada festivalak sarreran aipatu dugu, ez? Tekno musikarekin lotura duen jaialdia dela, baina hori baina askoz gehiago da, zuk aipatu dizkiguzun tailer eta performance horietan landuko diren gaiak ikusi besterik ez dago? Ba, iala da, nik uste askotan aipatu dugu, ez? Eta zuekin ere komentatu dugu, ba, nahi genuela apur bat alden du ere gautik eta gau ere mutik eta, bueno, ez? Apur bat gerturatzea pues, gure jendea edo gurea ez den jendea ere, eta gu ateratzea un poco egunera eta kalera, ez? Eta ez atera, hau ez da bakarrik teknomusika badela ere, eta oso pozik gaudela eskaintza horrekin, baina askoz gehiago da, eta nik uste badela ere beste leku bat sortzeko eta partekatzeko, bakoitzak bere harrikadarekin, ez? Partekatzeko harrikada propioak eta komunak direnak. Eta nik uste eskaintza horren aldetik oso politari dela geratzen, eta oso polita izango dela. Sarrera salmenta usue esan diguzunagatik ritmonean. Oso honean, ez ditugu datuak emango, nire lagun batek esan horrek ematen duela mala suerte, baina oso pozik gaude, ez un poco que lo gafas, izaten da, orduan, oso pozik gaude horrekin egia da, pues bueno, beti, siempre se puede mejorar, esaten dena gazteleraz, baina pozik, eta erritmonean egia da oso harrera ona ari dela ukitzen, hori eskaintza bereziak, taldeen sarrerak eta hori, bueno, bukatzear daudeia, eta gero eguneko sarrerak eta bueno, egia da gure Euskal Herria badela azkenengo momentuko kontuekin beti, ez? Hartuko ditut azkenengo momentuan sarrerak eta hori. Baina, bueno, abonoak 3 egunetakoak eta oso ondo ari dira saltzen, osea que egia zona oso pozik gaude, eta nik uste pues, jende aldetik aurrek urteko baino apur bat jende gehiago etortzeko aurre ikusten dugu, baina horretan mantenduko gara, pues, gure printzipioetan, gure baloretan eta gurean ikasteko eta eraikitzeko beti bezala. Jaialdian parte hartuko duten bai DJ musikari ekoizle eta tailerretan parte hartuko duten nen artean Euskal Herrikoak zein kanpokoak daude, ez dakit, sarrerak erosten ari den jendearen inguruan, jatorrien berri baute dukzuen, baute dakizuen, Euskal Herritik haratago kanpotik ere jendea torrikote den, balduzu horren informaziorik. Egin dugu gure gorriak ematen dizu aukera nolabait ikusteko nondik erosten diren, ez? Sarrerak eta hau, eta egin digu ilusio asko, Euskal Herrian gehiengoa, logikoa denez, baina adibidez, aurrekurtean egin genuen oso harreman polita con la red de maricones del sur, eta Jaen eta Granada inguruan daukate horre zaretxo bat eta komunitate bat, eta hortik saldu dira, nahiko etxos darrera, gero Alemaniatik ere torriko da jendea, badakigu Berlin ingurutik ere, 10 bat sarrera ere saldu direla, eta, jara internazionalak, de repente, orduan oso posik, eta hori, Espainiar estatuan ere nahiko etxo sarrera saldu dira, horrek ere ilusioa eman digu, Madrid, Barcelonatik ere nahiko jende torriko da, orduan, hori sorpresa, apur bat, a ber, ze jende harrapaten dugun aurten, segia da horrek urtean gehiengoa izan zela Euskal Herrikoa, bertakoa, eta oso bozik, baina, nik uste ez beti zaretzea eta zareak sortzea beti baduela berezitasun hori, eta nik uste horten lortuko dugula ere beste komunitate anitzagoa. Harrikada zeharkako /festivala.com webgunean dituzue, jaialdiari eta sarrerei buruzko informazio guztia eskura. Uxuek aldera bat, tailer eta performanceetan parte hartzeko ere sarrera behar da, edo sarrera gehiago da nolabait ere teknomusikari begirako jarduretarako, edo bertan sartzeko sarrera behar da bai edo bai? Ez, bestetan, nik uste egingo direnak igerileku partean eta gehiengoak izango dira borondatezkoak, eta gero igual beraiek saltzen badute ez dakite, handpok tailerra adibidez, igual berak gero horrendu berri oso €10, dara dalakoa. Baina berez ez, nik uste gehien bat da kontribuitzeko apur bat, ala kauza ez esaten dena, eta gero hori igerilekura sartzeko bai hori izarra herriko kontua da, orduan ez dakizen baten sarrera, ustut €5 direla egunean, hori merketxoa da, eta horrek ere herriari ematen dio nolabait apur bat, ez,
pues, bueno, irabazteko zer ere herriak eukidezan, baina, bueno, nik uste arazo gabe etorri daitekela jendea ikusteko, eta seguru etortzen dena gero azkenean geratzen dela, oza, animatzen dugu mundu guztia etortzera. Uxue, aurreko ekitaldiaren ostean aipatu zenuten, Izarran bertan, bertakoekin egin zenuten harreman ere hor sortu duzu, sare hori ere ederra dela, Izarra inguru hori, igerileko aipatu diguzu, uda bete-betea, zuen egitaraua bera ere bai, egitarauaz aparte ere, inguruak berak ere asko ematen dio jaialdiari. Bai, ni egia esan hori Izarra herria txikitatik ezagutzen dut, niri izeba batek horre suizida, ez? Eta herri txikitatik ezagutzen dugu, baina pues aparte zoragarria dela herria eta Izarrako herritarrak egia da justo horre egiten dugun gunea, ez? Izarrako Ostuño parkea ematen duela, dago como apur bat herritik kanpo, orduan ez duzu jendea molestatzen, bueno, molestatu beti molestatzen duzu, baina ez hainbeste herriko ez plazan egotea bezala. Baina nik uste hori ematen duela dauka postu igerilekuko partea, alda, gelak ez barbakoa egiteko ere egunetxo, kolumpioa, gero futbol zelaia, eta gero atzekaldean dauka holan kanpildekua eta zakiz, eta gero justo eskerraldean dago, pues ja, estratuki nagusia, eta bestea, orduan, da como egunetxo txiki bat, eta oasis, nik izaten diot, Izarrako Ostuño parkea da oasis txikitxo bat, gauztak posible egiten direnak, eta gainera pues hori, guraldia seguro lagunduko digula, horrek urtean bezala, eta zuk esan bezala Izarrako herritarrekin izan da marabillosoa, eta batudan olako gauzak antolatzea, ez, herri txiki batean, Arabako herri txiki batean, euskaraz, hau batutan zaila da, edo ez da ohikoa orduan, genituen guk ere gure dudak, eta egia esan da harrera eta harremana udalarekin, herritarrekin, zainduz ere beraien eremua, beraien guztia, guretako ezinbesteko aurten ere jarriko dugu mapate txiki bat, apur bat antolatzen eta jendeari erakusten, hemen dago farmazia, hemen dago zakizeri, igual jendeak ere herrian kontsumitzeko, ez? Eta herri apur bat kontribuitzeko modu batean, eta hori guretako ere punteskoa zen, baina hori, esandakoa oso pozik ere, eta, bueno, jarraitu dezakegun honekin. Eta harrika kolektiboak egiten dituen ekitaldi guztietan bezala, Uxue, ingurua zaintzea, inguru seguru bat osatzea eta zaintza erdigunean jartzea aldarri? Bai, beti bezala guk beti esaten dugu, eta unik uste naizela oso pesada esaten, baina jarraituko dut pesada bat izaten, leku seguruak eta espazio seguruak ez dira existitzen, guk sortu behar ditugu, eta horretan gaude, ez? Eta olako jaietan, are zailagoa da, olako espazioak sortzea, baina horretan data ere elkarbizitza eta rikada propioaren baloreak ere horretan jarduten dira, eta horretan data zaintza taldea ere, lortzea apur bat, emakumeok eta pertsona disidenteok espazio gozoagoa bat, seguruagoa ezin da esan, baina, gozoago bat sortzea bai, orduan eta elkarrekin apur bat beti esaten duguna, elkar zaintza bermatzea da gure artekoa, eta jendea plazerrez gozatzea, eta plazerrarekin gozatzea, hori lortzen badugu behintzat, eta jendea nahi badu errepikatu aurten, aurrekurtekoarekin konparatuz, asko da. Eta beti bezala, nahi duen atorri gonbidatua da, beti mundu guztia da gonbidatua, baina jakin da, zu komentatu duzuna, espazioak direla, eta ez badakizula egoten ez etorri Mercedes, hori beti. Uxue, bukaeran esan behar nizun, zenuela tartetxoa, jendea gonbidatzeko edo jendeari arrazoiak emateko uste dut azken erantzun horretan garbi geratu direla, ondo iruditzen bazezu, Uxue, badakidalako lanetik atera zarela guri tartetxo eskaintzeko, gaurkoa honetan utziko dugu, ondo joan dadila guztia, esan da bezala uztailaren 18-20 Izarran egingo den harrikada festival horretan, gero, merezitako oporrak hartu, baina irailerako ere jarriko dugu beste hitzordua, udak ematen duen guzti hori kontatzeko. Ados Julen, mila eskergu prest, eta iraian juntatuko gara berriro, apur bat komentateko nola joan den, eta valorazio txiki bat egiteko elkarrekin, osake, mila esker, eta esan dakoa zuek ere, etorri Mercedes eta gonbidatuak. Eskerrik asko, ondo segi. Eskerrik asko. Venga, agur. Goizeko 11 eta 16 minutu ditugun honetan, bagoaz aurren hementxe bigarren kafean, gai gehiagoren bila, gaur lagun mordoa bigarren kafeko ostirala osatzeko, eta esan, gustora, hementxe zuekin kafe hartzen entzuleak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Goizeko 11 eta 17 minutu ditugu, eta bagoaz aurrera, esan dizuegu gaur Habana podcasta estrenatu behar dugula, eta podcasta estrenatu aurretik ere esan dizuegu Kontxita Beitiarekin egon nahi genuela, ze oporrak eman dizkigu gurean monoi, baina gaurko gaiak exigitzen zuen, arekin minututxo batzuk hartzea. Kontxita Beitia, egunon eta ongietorri bigarren kafera? Kaixo, egunon. Ondo altzara? Bai, primeran. Oso ondo. Joan den ostegunean txigidalekun gurekin gozatu hartu genuen denok, elkar gozatura, Ikaragarria izan zen, ikaragarria. Gainera hori, eguna pasada da nik uste eta hunditu egiten tegula, eta dena. Han izan zen guztia, eta inbeste jende ezagun aspaldin ikusi gabe, hango gozamena, giro guztietakoa, fisiko-psikologikoa, eta dena, ez da. Eta, bueno, pues oso ondo. Zoragarria. Ederra. Urrengoan, utzi behar da 1500ean, ia ospatu behar da horrelako zerbait ere. Bai, hemen esaten zuten ia 100 ospatu behar ote genuen, eta ez dakit, hainbeste... Hori de bai, Hori de bai. Igual, mikroospakizunak egin barko ditu 100 horietan, eta gero bestelakoetan. Aizu Kontxita, Habana ontziaz zarituko gara, gure podcastaren aurrerapenaren egin genuen ostegunean, aritu gara egunotan ere hainbat lankiderekin hortaz hizketan, 1927 urtera goaz, eta hainbat aur Ingalaterrara mantzituen ontzi horren bueltan ondudu Goiuri Zeizarandiak, laister, minutu gutxitan entzungo dugun podcastaren lehen atala, baina gogoan dut, proposatu genizuenean, Kontxita, behar dugu ahots bat podcast ontarako, eta Kontxita Beitiaren entzungo duzu gure podcastean, esan zen igula, badaukan nik gainera zer kontatua Habana ontziaren inguruan, eta izatez baduzu. Bai, nik nire osabari entzun da, osaba Pediko Beitia ezaguna zan, gerra garaian, Joseba Rezolan idazkaria zan, gerra hasi zanean, oso laguna ziren, eta gure familiko oso laguna, Joseba, eta nire osaba hori, ez egon oso fizikoki, sekulako galerak zituen poliomelitis izan zulako txikia zanean. Eta orduan, Josebakin hasi zanean, baina bera kazetaria zan. Eta orduan beti, Goierriko lehenengo historiak eta ordizian bizizan, eta orduan, bazegon orduan periodik egunkari bat, El Día uste deitzen zala, da ez da Donostin egiten zana. Zu behar badani baino gehiago jakingo dezu horri buruz. Baina enago oso jarrika, El Día. El Día uste dezala. Eta, bera bialtzen zuen inguruko kronika egunero, eta horrela, eta orduan ikusi zuen Joseba Rezolak, horrelako nahiz, eta oso gaztea izan orduan, gerra garaian, izango zituen 20 dakitzen bat urte, 24 edo horrela, bere laguntzaileen moduan edo hartu zuen, eta gero bakizu, Euskal Jaurlaritza jarri izan Hotel Kartonen. Bai, segundo bate Kontxita, ondo ari zinen, El Día 1930 eta 1936 bitartean, izan zen, bai, eta Gipuzkoako informazio egunkaria bezala edo azpititulatzen zen, eta urte haietan aritu zen. Eta ari zinen kontatzen nola Karton hotelean Bilbon, Moyua plazan bertan, kokatu zen Jaurlaritza. Bai, antxe jarri zen, eta orduan bere harremanak Jose Antonio Agirrekin ere ikaragarriak izan ziren. Eta oso edozer gauzetarako torrela naiz eta poliomelitis hori izan. Eta oso traketxe eta ibiltzen zan. Baina oso buru argia zeuken eta oso persona inteligentea zan eta oso abertzalea, oso gaztea. Eta orduan, Jose Antonio Agirrek ere bere onduan eukizun.
Eta momentu bat iritsi zan, bueno, denak alde egin bat zutela. Ezin zutela ja gehiago, ia Bilbo eroriko zala, eta edo ja erorita zegoen, zakit, ziur. Eta orduan, egin zuten politikariak eta horrela, juntzien Santanderrera, zea bat hartzea, itxasontzi bat hartzea, itxasontzi handi bat ere. Baina aurrekin eta horrela Bilbon hartu zuten itxasontzia Labana. Eta orduan, Jose Antonio Agirrek eta Joseba Rezolan artean, pensatu zuten, hobe izango otezan, nere osaba ere Labanan sartzea, han medikuak eta horrela egongo ziran, eta gero laguntzaileak, andereñoak, eta horrela umeak zaintzeko, eta orduan da juteko, baino gero ikusiko zutela bukaera nola zan. Jungo ziren, iritsi ziren lekuran, umeak edo beste leku batea. Eta, horrela egin zuten, sartu ziren bai Labanako ume danak, eta tartean nire osaba. Ni Labanako persona batzuk ezagutu izan ditut, han ibilitako txikia ziren, 4 urtekoak ziren orduan. Eta galdetu izan diet, zuek ikusten zenuten gizon errena eta horrela, ez ziren gogoratzen, baina nik historia hauek dana dauzket entzun da nere osabari, zuzenean. Gertatzen dana da, nik Habanan izena konkretua gero jakinuela, ze gertatu zen itxasontzi hortan, baina nik entzuten nion nere osabari, nik 10 urte, 12 urte edo horrela nitunean, eta kontu edanak ditut nik nere barruan sartuta, eta erabat gainera interesgarriak iruditzen zitzaizkidan. Eta zer gertatu zen, ia bidai erdia edo horrela gutxiko erabera egiten ari ziranean, politikarien itxasontzian, beharrezkoa zuten itzultzaile bat. Kazetari bat, derrigorrez, han ere gertatzen ari ziren gauzak, erabakiak hartzen ari ziren, eta oso garrantzitsua zan ura, eta zabaltzeko munduan zehar. Eta orduan, zer egin zuten, bi itxasontzi elkartu, baino elkartu, ozeanoaren erdian. Itxasoaren erdian, ozeanoaren erdian, eta orduan grua batekin, bere nere osabaren gerri inguruan soka fuerte bat jarri, eta itxasontzi batetik beste itxasontzira pasazueten. Politikoen itxasontzira. Ikaragarria. Ez da bakarrik gerra, zer gero gerra hortatik alde egiteko ere pasatu zutena ere ikaragarria da. Eta gero pentsatzen dut Labanako umeak eta pasatu zituzten era izugarriak dirala. Nik parte hartu detor eta umeen papera egin dut, baino orain gaur egun jende oso adindua danen historiak dira, eta ze gauzak eta ze sufrimentua zuten umeaiek normalean. Gero pensatzen dut umeak ziala eta bata besteen aldetik eta horrela parrak ere egingo zituzten, baino. Eta gurasoak, hemen gelditu ziren gurasoak, zen nolako mina izango zuten. Umeak, juntzen zialako mina umeak, baino gurasoek, hori, pentsatu famili batean igual, senarra frenten, eta umea itxasontzi batean, ez. Eta gero gainea jakin gabe zenolako harrera izango zuten, eta gero zenolako bizimodu bat tokatuko zitzaien, ez ikasketak egiteko eta bizitzeko, egunerokotasunean bizitzeko, famili batean bezala, ez. Bueno, nik uste dut hori izugarria dela eta oso gutxi ikutu degula, eta zuei, eta goiuri, konkretuki goiuriri, zorionak benetan, eta nik uste dut oso garrantzitsua izango dela. Bueno, nere osaba juntzan, eta Londresera juntziran. Eta lehenengo gauza pensatu zuten, hori gainea, Joseba Rezolak eta horiek kontatzen zuten, lehenengo gauza pensatu zuten hango hospital batean egingo ziotela zea bat.
ebakuntza bat, hobeto xego jartzeko. Bueno, pues haren egin zioten, ezan oso ondo jarri, baina enfermera bat, erizain bat, ekin hasi zan, erlazionatzen, eta etorri zidan nik 10 urte nitunean, Donibane loitzunea eskontzea. Aira. Pensatzen dezu zezen horako eskondu zidan, eta eskontzara Jose Antonio Agirre etorri zan. Eta Jose Antonio Agirre, eta gero beste Euskal Jaurlaritzako kanpoan zeuden guztiak. Osea, ez dakizu zen horako Amatxo maitia. Hemen goiuri jarri du lehen gurasoen mina bai, ze gogorra, eta orain minutu batzuk beranduago jazu ari zarela, erizain batekin maite mindu zan. Bueno, hau bai pelikula. Igual bigarren podcast badago agian hemen goiuri. Eta ez dakizute gaina zen makume zoragarria izan zan. Nire izeba, beti etortzen zan zerbaitekin, Euskal Herrira asko urtero etortzen ziren. Eta gero, Jose Antonio Agirrek esan zion, zuk egin bat dituzu oposaketak Banko Mundialerako. Eta orduan, prestatu zan, Banko Mundialen Nueva Yorken edo aurkeztu zan, Nueva York edo Washingtonen, ez dakit, nun aurkeztu zun, bere zehalana, eta plaza bat aterazun, eta gero Washingtonen bizi izan zan, eta gero handik urte batzutara, ia Eusko Jaurlaritzak edo izendatu zuen, Ipar Ameriketako Euskadiko delegatua. Eta horrela izan zan dena, Itzul gaitezen segundu batez, Kontxita, zure osabaren izenera? Izena da Pedro Beitia. Eta nik uste dut, askotan idazten du, eta aipamen bat egiten du Pedro Beitiari buruz, bakizu zeinek Iñaki Anasarastik. Nik uste dut historia hori dana, norbaite balin badaki momentu hontan, eta biziri balin badago bat balin bada, Iñaki Anasarasti dala. Pedro Beitia asko segutzen zuen, nunbait. Eta askotan aipatzen du, indala 15 bat egun edo ikusi nun ere, egunkari, Noticias de Gipuzkoan esen ikusi nun, aipatzen zula. Zerbaitengatik. Bai, holaxea izan zen. Bueno, eta gero ia bere urteen, azkenengo urtea, etan Donostira etorri zan, eta Donostin izan. Eta, pues hori da historia guztia, baino beida, ze pasajea itxason herri-herrian, ia bide herria egina, baino berari esatea ere, orain beste itxason zira, eta nola, eta grua baten soka, pensazu nolakoak izango ziren garai hartan guruak, ez da? Paketeak eramateko bakarrik alde batetik bestera. Hemen, goiurik dio Kontxita, gero esango dugu ze txikia dan mundua, eta nola ez da izango, mundu guztia baitago, Kontxitarekin kontaktuan? Ja, bai, oso zabala izan da, nek bi osaban itun bat Parisen gelditu zana, eta gero eta periko ere gero Parisen egon zan, Pedro Beitia Parisen egon zan eskondu arte. Naiz eta ezagutu ziren Londreseko ospitalean. Eta orain alaba bat izan zuten, eta alaba hori ja gaur egun amona da. Eta eskondu zan, mutil batekin, eta bakizun non ezagutu zuen. Aiama. Pues, boizeko etorri zianak, boizek antolatuta 1760 amaseian uste dituztala. Oiek, Oñati ingurura iritsi ziren, ez? Oñatira, danzazura. Hor egin ziren oso lagun galdostarrekin. Bai, oso. Eta Ustaritzen gelditu ziren lehenbizi, ara baino lehenago, eta Ustaritzen ezagutu zuten elkar, gero elkarrekin ibili ziren, Arantzazun, Oñatin, historia hori dena, eta gero mutila junzan Kaliforniera, eta bestea Washingtonera. Eta orduan pasazituzten bakarrik telefono hitz egiten, ez dakit zenbat urte. Eta gero berriz elkartu ziren, bera etorri zalako Asturiasea, bere familia, bere ancestroak Asturiakoak omen ziren, mutilena, eta bera etortzen zen gure gana, ez? Eta hor
bi o hiru aldiz ikusi, eta gero handik 12 urtetara edo horrela eskondu egin zidan. Wow. Baina hemen ezagututa, eta esaten, hainik aurreko urtean etorri zidan, eta esaten nian, baina zu Asturiatik ezea izan da, Asturianoa izan da, nola zendun horrelako euskal jatorriz zegoen bilera hortara etortzeko gogoa? Bai, bere ezagun gehienak ere odola euskalduna zutela. Eta orduan, berak ere batalde horretan sartu nahi zula. Eta orduan kontatzen zuten zenolako zenbat bikote hori ere gero irakurri eta urten egin dute ospakizun bat, eta ospakizun bat orokorra, etorri ziren gehienak, asko xamar etorri ziren, 100 piko etorri ziren oinatira, uste dut oindala udazkenean edo izan zala. Eta esaten zuen, holaxe elkartu ginen, eta beti izan dugu gero joera arantzatzura juteko eta oinatira juteko, eta horrela. Nola lotzen diren gauzak batzutan, ez da? Zango nuke. Kilometron aldera, eta, hori da nire gauza asko gehiago ere esango nituzke estilo hortakoa danak, baina, nik uste dute gaur badegula nun burua jarri, eta hori da, zean, ez da, podcastan. Abanontzia, Abanaren podcasta entzungo dugu jarraian, Kontxita Beitiak egin digun testu inguru kokatze eta testigantza eta bizipen sorta honen azalpenari esker, eta esan da bezala, Abana podcasta fikzio sonoro bat da, oinarrizko gertakizunak egiazkoak dituenak gutun elkartruke batetik abiatuta, osatutako telegrama elkartruke batetik abiatuta, osatutako fikzioa da. Goiuri ez izan handiak zuzendu du, eta jarraian entzungo dugu. Kontxita Beitia, agur esango dizugu, zuk ere behar bezala entzun dezazun. Bai, hoxe, gustora asko gaina. Muxi handi bat. Gauza berazuei, eta goiuri di, Zemos dago, ondo? Patxal, baino hemen saioan zuten ari da, eta idazten ari zaigu, beraz nahiko txuko. Muxo handi bat, nire partez. Beste bat bueltan gure partez, eta baita goiuriren partez ere, ze hori esango du, baina segundu batutako atzerapenarekin egingo du, eta ez gara gaitziritsiko. Kontxita, muxo handi bat zuri, agur. Bai, agur. Entzuleok eta hementxe, esan da bezala, urte hasiratik lanean darabilgun, podcasta, ez dira gutxi, horten zuekin elkarbanatu ditugunak, baina oso berezia Abana 1900 eta 37 hau. Kafe nobelak, Abana 1900 eta 37. Alarma sirenak berriro entzun ziren atzo Bilbon arratsaldeko 3 jota zirela. Polikarpov I-15 Rusiako 8 giza hegazkin. Txatu zizenez ere ezagutzen direnek, Jankers JU-52 alemaniar bombardaketarien erasoak eragozten saiatu ziren. Baina tamalez bombardaketak 5 hildako eta hainbat zauritu eragin zituen. Babesleek Alonso tegitik gertu talka egin zuen Alemaniako 3 motor bat eraitsi zuten. Tripulatzaietako 3 golpearen ondorio ziren, baina beste biek lehenago salto egitea lortu zuten paraxutean. Bat Adolf Hermann teniente ordea, 27 urteko berlindarra, San Adrian auzoan erori zen eta jendetzak lintxatu zuen. Ondoren bere gorpua errestan eraman zuten hiritik Eusko Jaurlaritzaren egoitzara. Besteak Carl Gustav Smith, enekuritik gertu eroritzen. Asua baiaran etzen falta izan, hegazkinlari etxaia bertan fusilatu behar zutela uste zuenik. Baina Smith Bilbora eraman zuten, Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzaren Bilboko behin-behineko egoitzara, Karton hotelera, eta agintaritzaren esku geratu zen atxilotuta. Egunon, mendiguren, presadiat, esaiak gaurko plana. Cecilia García de Guillarte, kazetari tolosarrak, Smith elkarrezketatu nahi omendik. Emakume hori, etzekiet nondik ateratzen duen zena. Zer galdetu nahi ziok? Badaki nolakoa den. Gerrako emakumezko korrespontxal bakarra, eta hala ere gu baino asko zausartago askotan. Utziko zioagu?
Ea ze ateratzen dion. Nire izena Cecilia da, eta Carl Gustav Schmidt pilotu alemaniarraren ziegan egon berri naiz. Ona hemen nire kontakizuna. Uste dut Berlinen saltxitxakan eta garagardoa edango zukeela. Esaten duten bezala, Hitlerren menekoen ohitura horixe bada. Hemen ura edan du gogo honez. Ile horia da, kaoba eta platino artean. Masaiezur sendoa, karratua. Begi urdinak, txerrikume arroxa batenak bezain txikiak. Ez du frantsesez edo espainolez hitzik egiten. Ingeles pixka bat, horrela ulertzen dugu elkar. Ni nazional sozialista naiz, esan dit Schmidtek. Beste asko bezala Alemanian. Denbora asko omen zeraman lanik gabe. Egun batean, hitleriar gazten buruzagiek kontratu bat eskaini zieten Espainian lan egiteko, ari eta haren lagunei. 300 pezeta hilean, janariaz eta arropaz gain. 3 hilabete dira, Sevillara iritsi zela, beste 3 lagunekin. Sevillako kuartel nagusitik fronte desberdinetara bidaltzen dituzte. Hilko naute, galdetu dit. Ez dakit, esan diot. Baina kazetari xume honek argi dauka. Ezagutzen ez dituenen artean eriotza eta oinaze aritera joateagatik bere etxea eta berria uzten dituenak, ez luke, ez da egun bizitzarekin ere, hainbeste gaiztakeria ordainduko. Smithek ez dik informazio gehiagirik ematen. Alemaniar zikin hauek. Zer dakigu beste ez? Albiste txarrak. Apirilaren 5ean, J88 izataldeko laukide zeramatzan automobil bat harrapatu zuen Guardia Republikarrak Urkiola Otxandio errepidean. Karsten Wolf Harlin gidaria ihes egiten saiatu zen, eta 4 egunera Harlinen gorpua Otxandiotik Mañariarako errepidean aurkitu zuten. Beste bidaiari bat, Paul Frisch interpretea Bilboko ospitale militarrean hiltzen. Ibilgailuko beste bik bidaiariak Walter Kinsley eta Godofredo Schulz Blank hegazkin tenienteak ziren. Larrinagako espetxera eraman zituzten. Schulzen egunerokoak turista edo ume batena dirudi, baina Kinsleyk datozen hilabetetako asmo eta aurrikuspena kontatu dizkigu. Larria da jauna, oso larria da datorrena. Kinsley eta Schulzek argazki kamera zituzten, rebelatu ditugu eta Gasteiz agertzen da. Bertan ere abiazio alemaniarran presentzia baieztatu dezakegu. Kinsleyk esandako egia bada, Mola generalak martxan jarri du datozen 3 astetan Bilbo konkistatzeko plana. Aurrak salbatu behar ditugu. Atzoko egunean apirilak 18, gure hegazkinek Bilbo gainean egan egin zuten bombardaketa etsaiari aurre egiteko. Erasoan parte hartu zuen 2 motordunetako bat lurrera bota zuten eta 3 tripulatzaile alemaniarrak berehala hil ziren. Haietako baten gorpu aurkitu zuten Nerbio ibaian, emakumez mozorrotuta, ezpainak eta begiak margotuta. Irakurri duzu George Steer kazetari britainiarrak idatzi duena? Hauxe da behar genuena, nazioartean ikus dezatela hemen gertatzen ari dena. Orain bai, laguntza lortuko dugu. Ingalaterrako gobernua ezingo daukatu. Entzun. Guernica, the most ancient town of the Basques and center of their cultural tradition,
Bapatean, bi bombaketari bi motor agertu ziren odeien artean. Gero, motorren zarata nahasi bat entzuntzen, eta geroago leherketa gogor bat. Motorren desegite amorratu bat. Eta bapatean, bomben segida zorabiegarri bat. 3 minutu, 67 hildako eta 110 zauritu. Leku kaltetuena, Kotorruelo jaunaren gomazko eta oinetakoen fabrika izan zen. Suak harrapatu baitzuen. Zapalduta, itxota, gorputz anpatuak. Lehenik 5 urte inguruko ume bat. Gero gazte bat. Gero haurdun emakume bat. Familia osoa. Hile ezen nahasia aurpegi ubelduen gainean. Erresuma Batuan voluntarioen talde bat sortu dute, National Joint Committee for Spanish Relief, guri laguntza eskaintzeko. Taldeko kide den emakume bat etortzeko prest omen dago. Bere laguntza behar du. Nola zuen izena? Lia Manning. Hori da, Lea Manning. Bidaliko onbidapena EAJaren izenean. Esan bere laguntza behar dugula, berehala. Euskal umeentzako etxeak bilatu behar ditugu. Erresuma Batuko andereñoen elkartean presidente izan zela sentziguten, ezta? Harreman asko izango ditu. Ahalik eta esku gehien behar ditugu. Egunon Manin anderea, ongi etorri Karton hotelera. Bidaia ondo joan da? Ikusten duzu moduan, luxuzko hotel bat izatetik urrun dago orain hau. Hementxe kokatu dugu lehendakaritzaren egoitza, eta moldatzen gara. Zuk zeuk ere hementxe izango duzu bulegoa. Asko pozten gaitu zure etorrerak, eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Orain itzuliko naiz, bitartean hementxe duzu gaurko prentsa, apirilaren 24ko egunkaria. Eskerrik asko, baina deina zazulia. Bidaia ondo joan da bai. Lurrartzean British Consulatetik, kontsuletxetik pasa naiz eta iasan ez dakart albiste honik. Ez zidate jaramonik egin, baina lortuko dugu. Ziur naiz lortuko dugula. Hementxe gaude entzuleok Habanaren lehen atala entzun berritan, datorren ostiralean bigarrena, eta horrengoan, 3. atala Uztailaren 4arekin, bigarren kafea amaituko dugu, hain zuzen ere Habanaren azken atala entzuteko moduan. Aurrera egingo dugu bigarren kafean, eta Argentinara begira jarriko gara segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemen indiokerrek esan digu, hoi da hoi intriga, hortxe moztu bertzen duten? Bai, indioker. Juego de Tronosekuak, baina maltzurragoak zeate. Bigarren atala datorren ostiralean. Baina, akaso, ez dakit, onar genezake nola baiteko sobornoren bat, Julen? Sobornoren bat. Aurrekoan eman zizkiun bezalako... Pastata batzukin, igual zerbait aurreratzen dugu indiokerri. Asteazkenean bota genezakela bigarren kapitula, baina taguz portatzen badina indiokerre. Presen nago dio, vale, oin amabietan negoziak egingo ditu indioker. De mis amigos me preguntan una y otra vez por ti y caen los rostros en los charcos de corriente. Ez dakit orpeak erortzen diren korrientesgo putzuetan eta kolektiboetan baote den beste ezer izpide Kirchnerren egoera, peronismoaren
krisiak, loufarea, Milei eta Argentina banatu baten krisi hori edo krisi hortatik haratago. Marcos Tedin Uriburu Buenos Airestik zuzenean egun honetan gitorri. Egunon. Ondo gabiltza, jakitun, zuek hor zabiltza baiteko gorabera konstantean, baina uste dute bereziki azken egunotan eta azken astetan Cristina Kirchnerren inguruan eta bere etxeko gartzeleratze horren inguruan eta manifestaldi, etxe arroxaren pareko indar erakustaldiak eta bestelakoek nolabait bete dutela Argentinako informazioaren zati handi bat eta nahi genuen jakin batetik nola ari zareten bizitzen eta bestetik zer ari den gertatzen, ze gauza asko daude horre aztertzeko, nolabait 2007-2015 Argentinako presidente izan zen eta peronismoaren referenterinik handiena den Cristina Kirchnerren egoera edo kasuan. Historikoki gure egoera izan da gora beratxoa, baina, egia da, azken egunetan, egoera larritu egin dala. Batez be, zuke aipatu duzun moduan, Cristina Kirchner kondenatu dutelako. Hau da, 2022an hasitako epaiketa bat, eta pasaden astean berretzi zuten, ustelkeriagatik obra publikoetan. Orduan, oposizioak esaten duena da ez dela bidezkoa, lofer dela. Orduan, nahiko kolpe handia izan da oposizioarentzat, peronismoarentzat, eta jendeak nik uste dut erantzun duela, gogorra erantzun duela gainera. Eta, nik uste dut, oso movida latza izan da, ze orain dela asko hau bezalako gauza bat ezala gertatzen. Jende asko espero zuen Cristina kondenatzea, baina inork ez zuen benetan espero hori gertatuko zenik. Hau da, izan asmo bat, baina inork ez zuen pentsatzen benetan gertatuko zenik. Eta, azkenean benetan gertatu zen, pasaden astean. Eta, niretzat oso historikoa da, ze, hau bezalako gauza bat ezala inoiz gertatu Argentina. Hau guztia gertatzen da gainera, Marcos, peronismoaren barruko akaso zatikatze historiko handienean edo alderdiaren barne krisi handi batean, eta nolabait, bazegoen peronismoaren alde bat behintzat, Kirchnerrek, pixkate Kisiloven korrontearen aurka edo, nolabait alderdia berriro bateratu ote zezaken uste hori, eta horren guztiaren erdian gertatzen da, ez? Zuzendu jazue, uste dute gutxuera hori ariela gertatzen peronismoan, ez? Beti izaten dute peronismoak hauteskunde bat galtzen duenean, peronismoa hiltzear dauela. Eta hori ez da inoiz gertatzen. Peronismoa ez da inoiz hiltzen. Baina, orain, egia da, egora nahiko kritikoa da. Orduan, azken hilabetetan, ez dala referenterik egon, hori gertzen da, ez da referenterik egon peronismoaren barruan edo oposizioaren barruan, inoraz da usartu lidergo hori hartzera, eta Cristina beti egon zen itzaletan. Eta gian pertsonarik nagusina, Buenos Aireseko gobernadorea delako, Kicillof zen. Eta Kicillof eta Cristina azken urtea hasi denetik, egon diren borrokatzen, baina oso modu eskutu batean. Eta kontuan hartu behar da, aurten ospatuko direla hauteskunde legislatiboak. Eta, nik uste dut orain arte, ez zela egon oraindik inolako ez zuen batu peronismoaren indarrak, orduan, Kicillof zegoen alde batetik eta Cristina beste aldetik. Eta orain, egia zan, ez dakit,
Kisilov zer egingo duen, egia da, bera da orain gertatu den figura bakarra, ikuste, peronismoaren barruan, baina oso zaila da egoera orain ikuste dut, posizioarentzat. Jendeak orain pentsatzen du egongo dela erantzuren bat. Ni naiz hain baikor zentzu horretan. Nik ezakitzelan antolatuko diren indarrak Mireiri aurka egiteko. Egia esan, ez dagoela, nik uste dut ez dagoela inolako indarrik hori egiteko. Orduan, aurtengo autoeskundeak, nik uste dut Mileiren kandidatuek irabaziko dituzela erraz. Baina, hori gertatu da, de hecho, autoeskundiak ospatzen dira urtean zehar, maiatzan izan ziren hemen, Buenos Aireseko hirian ospatu ziren, eta Mileiren kandidatu batek irabazi zituzten, oso erraz. Orain etorriko dira Buenos Aireseko probintziakoak. Orduan, nik uste dut leku guztietan irabaziko duela Milei. Amerikako politikari begiratuta, Hego Ameriketako edo Latino Ameriketako besan da, politikari begiratuta, Marcos, lehenik, Argentinan juristen artean ere, lege jendearen artean ere, badago lawfarearen susmo hori, arrasto hori, batzuk oso garbi adirazi dute, adirazi behar da ere, azken urteetan Ameriketako eskuin muturren eta eskuin gobernuen joera bat izan dela. Bolsonaro iritsi zen argi eta garbi erakutsi den Lularen aurkako lawfare baten ondorioz, gero ikusi genuen gainera Lula kondenatu zuen epaile hura nola izan zen Bolsonaroren ministro. Baldin bagoaz esaterako Ekuadorrera, Rafael Correaren aurkako lawfare hori ere, agerian geratu zen gerora agertu ziren audio batzuen bitartez, guztionek ez esan nahi gero egiturala den korrupziorik ez dagoenik, Espainiar alderdi sozialistarik gertatzen ari zaion bezalaxe, baina susmoa usaina eta modus operandi orokortu bat badago eskuinean arerio politikoaren aurkako horrelako nolabait fraude judizialak osatzeko, eta hori da oraintxe peronismoa eta Argentinako egia da, gertatu dela Bolivian, Ekuadorren, Brasilen, eta nik uste dut emaitza beti dela berdina, azkenean beti boterera bueltatzen dena, eskerra da, no? Komatxo artean, eskerra ez da, baina ez da eskuina, bez. Orduan, hemen Argentinan nik uste dut beti izan garrela apurtxo bat ezberdinak, orduan ez dakit emaitza hori izango denik, baina Bolivian Evo Morales bueltatu zen, eta Brasilen Lula bueltatu zen boterera. Hemen ez dut uste Cristina bueltatuko denik, izan ere, orain debekatu zioten kargo publikoetan aritzea. Hori nik uste dut kenduko dutela, baina, oraingoz, hori da kondena, kondena da 6 urteko espetxe zigorra eta zelanda, eta kargo publikoetan aritzeko debekoa betirako. Baina, esan duzu moduan, hori izaten da modus operandi, ez da, hemen Latinoamerikan, badago lako usaina zerbait usteldua dagoena, eta orduan, Kristinaren defentsak ziurtatzen du, hori, zelan da, San Marcos, ez paduzu topatzen iza. Zelan da, erabaki hau, hori, balio gabetuko dutela. Orduan, egia da, horrein ez dago firme kondena. Orduan, itxaron barra da purtsu bat, baina berez, Kristina hasi da kondena betetzen, bere etxean dago. Jendea vigilia egiten ari da bere etxearen etxepean, eta ezakit kontua da, orain jo behar dutela naziartoko korteetara, eta ikusiko dugu zein den erantzuna hor. Ados, Marcos, sentsazioa usaina, jakin ez daiteken zerbait da hau, baina baldin eta epaiketa horren nolaiteko
gezurra baiestatzen bada, lawfare hori baiestatzen balin bada, uste duzu Cristina Kirchner izan daitekela, ager daitekela berriro ere peronismoaren bateratzaile bezala, eta nolabait legez kanpoko zigorra hau jaso izanak indartuko duela bere figura berriro, edo ze pertzeptzio daukazu zuk bertatik? Galdera ona da, eta historiak, nik uste dut historiak esango lukela hueltatuko zela Cristina. Peroni gertatu zitzaion moduan, adibidez. Nik ez dut uste. Esan dudan moduan, naiz hain baikorra, zentzu horretan, ez dut uste horrek indartuko lukenik. Agian mugimendua bai, agian peronismoaren barruan aterako zen norbait indarra gehiagorekin, baina... Indar hori baliatuz, baina ez norbera. Ados. Jarraituko du nolabait kasua jarraitzen, bere abokatuak ziurtatu du, nazioarteko auzitegira joko dutela eta zigorra balio gabetuko dutela, hori horrela izan da, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina, momentuz ez dago, oposizio hori, Mileiren eskuine muturrari aurre egingo dion oposizioaren buru argi bat, espero dugu urrengo hilabeteetan hori gertatzen joatea, eta guk gure Argentinar euskaldunenarekin, Marko Estedinekin, jarraituko dugu hau zuei kontatzen entzuleok. Marko Estedin, besarkada handi bat Buenos Airesera, espero dut egun eguzkitzu izango dela bertan, hemen Euskal Herrian behintzat bai, eta behar bezala gozatuko duzula. Eskerrik asko, agur. Arrastrando abandono, el amor era olvido. Fue terrible aquel año, ikaragarria izan zen urte ura. Alaxe kantatzen du Ismael Serranok eta Ismael Serranoren doinu hauekin. Agurtuko dugu gaurkoa, baita gaurko astea bera ere, Julen Goikoetxe Arbegozo, plazar bat beste behin ere. Datorren astera arte? Hori da, datorren aste artean ikusiko dugu elkar, baina astelenean hemen izango gara June Romat Etibar guren ondo bidean Goiuri ez Zarandia berreskuratua, eta ni neu, zuekin entzuleok bigarren kafe hartzeko. Goizeko 10:05 izango da. Egunero bezala, orain informazioaren txanda hementxe naiz irratian zaindu, musuak asteburu, ederra izan, eta gora San Juanak. Terrible aquel año de hambre, de guerra, de ideas perseguidas, de oraciones y miseria. Fue terrible aquel año, no consigo olvidarme. Fue terrible aquel año en que tú me dejaste. Keep calm and bigarren kafea.